Nafarroa ezin da ulertu euskararik gabe, ez da euskara Nafarroatik gabe ere. Zeharra da euskararik gabe Nafarroa. Hala zioen orain dela urte batzuk, hizkuntza honen aldeko festa ezagun baten lagun izan zuen abestiaren letrak. Horregatik ez da kasualitatea, abenduaren 3 Nafarroaren eguna eta euskararen eguna ospatzea. Hain zuzen ere, pasaren astean Baionan, Eusko Ikaskuntzarekin batera, data horren izendapenaren 75 urteurrenaren efemerea gogoratu nahi izan dugu, erreibindikazio filosofia batekin jaio zena eta gaur jaieguna bihurtu dena. Kontua ospatze dealako. Pozik gaude lingua navarrodun delakoak hizkuntzari dagokionez ere plurala eta anitzean den Nafarroan beste hizkuntza ez duelako soilik iragan aberatsa. Haren balio kulturala nabarmentzen duten irulegiren eskutik edo larunbateko aldadearen eskutik ikusi dugun bezala, oraindik ere adituen arreta erakartzen duen iragana da. Era berean oso orainaldia nabaria du. 100.000 nafar inguruak hizkuntza memetatzen dute eta beste 75.000 baina desberdinean ezagutzen dute, izan bagara. Baina batez ere etorkizun itxaropentsua da aurrean foru komunitatea 4 gaztetik batek hitz egiten duen neurriak. Naturaltasunez bizi diren beste hizkuntza batzuk ere hitz egiten dituzte. Izan ere, 21. mendeko Nafarroa hau nafar eleanitza da, irekia, anitza, moderna, berriatzailea. Harro beti herri badan eta hiriez. Ohiturak eta tradizioak, euskara bezalako nortasun ezaugarriek. Baina era berean, Nafarroa munduari konplexuari gabe giratzen dio, gero eta globalagoa den eszenatoki batean, non hizkuntzak komunikazio tresnak diren, eta baita balio erantzia ere mugarik gabeko panorama baten aurrean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.